Ainhoa Arroi eta Jauregi ez dakit hortik zauden. Hemenago, entzuten zait? Bai, entzuten zaizu primeran, orain mikrofona piztuta dago. Mikrofona ja zabali daukazu. Bueno, Aino, konta iguzu, nun zauden, ez dakit orain segiro dagoen, ze ordu bete pasada zure azken konexiotik, ez dakit orain bertan, nola aurkitzen den, Durangoko azoka hor publiko artean? Ba, begira, esango dizut, jende pixkat gehiago nabaritzen dela, baina oraindik zonalde hau ez dago bete eta beste zonaldea, jendez gainezka dago, baina esate dizut nik poliki jendea etorriko dela ona eta hau ziur bete egingo dela baita ere. Hombre, guk goitik ikusten dugu hau eta jendea ikusten da, Bai. Inurritxoak ikusten dira. Inurritxoak badaude. Geroz eta jende gehiago dago, ez dakit, niri hori iruditzen zaigu. Bai, ez. Nik imaginatzen dut jendea lanetik atera eta poliki joango dela ona hurbiltzen. Gaur osteguna da, askorentzat laneguna eta bihartik aurrera zubiarekin batera, imaginatzen dugu geroz eta jende gehiago ikusiko dela hemen. Ba, ziur baietz eta ziur hemen alboan dituan artista hauek jendea nahi dutela, jendea inguratzea eta hurbiltzea nahi dutela. Begira, Baga bigarren estandean nago oraintxe bertan eta sekulako gonbidatuak ditut hemen, sekulako artistak STR eta Silibito Records hemen nerekin, arratsaldeon mutilak. Joango naiz mikro bakarra daukagu, orduan joango naiz banaka galderak egiten. Zuekin hasiko naiz, zuek zarete berrienak Silibito Records aurreko urtean Gaztea maketa lehiaketa irabazi eta orain hemen zaudete. Zer modu daramazue ez dakit guzti hori? Ongi, gaur iritsi gara arratsaldean eta oraindikan hoi lasai gaur arratsaldean, pero ongi, hoi. Jende asko ikusi duzue zuengana hurbiltzen, zer moduz daramazue gaurko eguna? Nik uste dut gaur arratsaldean ez dugula mugimendu asko ikusi hemendikan, pero ongi, bai. Adibidez, ikusi dut dala zuen Akelarre diska, zuen bigarren diska kalderatu duzue. Ikusi duzue aldaketa bat aurreko urtetik ona, hau da, Gaztea maketa lehiaketa irabazi zenetenetik ona, egon da aldaketa bat? Bai, aurreko urtean dula urte bat ginen puntua eta bain gaudena super diferentia da. Eta hoi, guztua baita ere, gauza bakoitzak bere alde hona eta txarra ju, pero ongi. Oso ondo, eta Arroita, hemen... barkatu, ospeak eragin die edo ospea egozaie burura, edo nola ikusten dituzu? Hemen galdetzen diate, ia ospeak eragin dizuen edo burura egozai zuen ospea. Pues ez, oso famosoak, así que ez, pero ez. Hobeto horrela ez igotzea. Hobeto. Eta hemen bestaldean ditut, pixkat veteranoagoak bazarete zuek, musika munduan. STR taldekoak ditut nirekin, zer moduz mutilak ondo? Oso ondo, ja eguna bukatzen, izan ere, egia zan goiza izan da soramena. Bai, karo, imaginatzen gaur izan da ikasleen eguna edo ikasleak hurbildu diren eguna, ezta? Hoi da, onda ikastetxez beteta hau, eta ja hori, egia esan etxera joateko gogoekin gaurean. Nekatuta, ez da, imaginatzen dut. Zuek bai, zuen disko berria aurkezten duzue. Ez dakit, konta zuen nola izan da pixkat disko berria gainera? Duela, lau eguntxo, duela 3 eguntxo aurkeztu zenuten. Abenduaren 3an, karo. Ze izan da, azokarako sorpresa edo nola prestatu duzue hau? Sorpresa ez, kontua da, ia ez garela... Nahiko luze izan da, Ia ez garela iritsi, diska ateratzera, eta azkenean lortu dugu, eta hemen gaude, gure umetxo berriarekin. Umetxo berria gainera portada La Roxa bizi-bizia ikusten da. Zelako harrera somatu duzue? Jendeak harrera ona eman dio zuen disko berri honi? Ba, egia esan, bai, oso pozik gaude, jaso dugun feedbackarekin, orain arte, bai pasaden egunetik plataforma digitaletan kaleratu zenetik, eta gaur egia da, uste genuna baino askoz gehiago saldu dela, orduan oso pozik ikusiko dugu urrengo egunetan. Ikusiko dugu, ze hemen beste galdera bat, karo, Durangoko azoka irauten ditu 3 egun, 4 egun barkatu. Hemen pasatuko duzue asteburu guztia edo ze plan daukazu zuek STR taldekoak? Bai, guentzat hemen egongo gara. Bai, a ber, estandean asteburu osoa ez dugu hemen egingo lo, baina bai, biriko da. Eta zuek Silibito hemendik ibiliko zarete? Bastante así que txandaka eta orain gogu. Claro, beraiek hemen daukate, zuek bai nahiko zarete, beraz, txandaka ibiltzeko aukera izango duzue. Eta gauean zer? Parranda egongo da baita ere, edo txintxo ibiliko gara? Gaur etxera, igual larun batean parranda ederra botatzeko ikusiko. Bueno, eta zuek Silibito, parranda botatzeko unea izango duzue edo zer? Pues ez dakit, asko enteratu behindikan, pero igual bai, ez dakit. Aholkuren bat, hemen veteranotik berrienera, badago aholku bat hemen STR-tik Silibito rekordzi emateko aholkuren bat, ez dakit Durangoko azokaren inguruan, parrandaren inguruan, zerbait esateko? Parranda bukatzeko goien kalen eta gero herrikora eta jazta, gutxi gehiago. Hortxe aholkoa musikari, baina baita gure entzulei baita ere, hortxe Durangora etortzeko asmoa badakazue, badakizue nondik ibili, eta non ezin zareten falta egin, hemen Durangoko azokan etorri behar zarete, eta hemen dagoen eskaintza kultural guztia ikusi behar duzue. Alain, oraintxe bertan, badabil, behitu, esango dizut Alain, jendea
animatzen ari da oraintxe bertan sekulako ambientea ikusten ari naiz. Bai, bapatean izan da, iterdietatik aurrera ja asuntua berotzen doa, doze? Bai, berotzen doa, jendea ikusten da, beraz, nik hemendik sorterik Aizu, onena. Ainhoa, alere gauza bat, zuzabiltza gomendioak eskatzen STR-koei, eta zuke ere eman dezakezu gomendio bat, ze gaur egon gara bazkaltzen, nola da Julen... Mesoi barrin egon gara. Mesoi barrin, sekulako bokata onak egiten dituzten... Eta tokia zegoen gainera nahiko arraroa dela. Hori, da beraz zuk ere gomendio eman beraiei, asteburu honetan, ordu asko pasako dituztelako hemen, eta bazkaltzeko, bokaton batzuk jateko, badakite nora joan Mesoi barrira. Bale, mutilak, hemendik esaten didate, Mesoi barri izeneko jatetxe batera joateko, asteburu honetan zehar. Zu egontzarela? Ni gaur egon naiz, ni Alain, Julen, egon gara bertan gaur bazkaltzen, eta sekulako kroketak daude. Beraz, hemendik nik baita ere, hor botatzen dizut, ze Alain, aitortuko dizut. Nik parranda ez dut bota, inoiz Durangon. Beraz, nik hemen ez dut inongo gonbendiorik eman. Ez dakat idearik ere. Zu bakarrik kulinarioak, hola, jateko. Itxoin Alain, segundo bat, ikarrek zoret esan nahi duta? Zerezkoak dira kroketak? Urdaiazpikoak, bai. Biak utxinez bai. Bueno, basic baina ondo. Bai, basic baina... Zer gustatzen zaizu, zuri ba? Boletu, Bueno. Ona baldin bada betikoa ondo dago. Hori da, jatorrizkoa baita ere oso ondo sartzen da. Bueno, Arroita, eskerrik asko eman, eskerrak Zilibitokoei, STR-koei, eta sorterik onena. Sorterik onena, opa dizugu. Zure musika